Hansel eta Gretel, Gretel. Etxetik irten ziren laguntzeko asmoz, egurra behar baitzen bere alakatoz. Eguzkia gordezen gaua hemen dator. Hemen egin beharko dugu lo. Oinez jarraitu zuten biharamunean, batere lo egin gabe biak nora ezean. Etxetxo bat ikusi zuten urrunean. Gerturatu beharko dute, ura zen teilatu bat txokolatezkoa, ura zen atari bat gominolazkoa, leiho txiki guztiek zuten bizkotxoa. Gustura jango genuke pixkat, Hansel eta Gretel txokolate zaleak, batak besteari laguntzeko prest beti. Azkarrak, argiak, biziak, bai! Hansel eta Gretel, Gretel. Hansel eta Gretel, Gretel. andre bat atera zen etxe barrenetik, gelatina atera zuen poltsikotik. Nahi aldozue pixkat hartu nire eskutik. Mila esker hartuko dugu bat, barrura sartu ziren esan da bezala, orain jakin gabe gaizkile bat zela. Anaiaian nahi zuen posteko sabela. Gaiolan giltzapetu zuen. Hansel eta Gretel txokolate zaleak, batak besteari laguntzeko prest beti. Azkarrak, argiak, biziak, bai! Hansel eta Gretel, Gretel. Hansel eta Gretel, Gretel. Arreba behartuta etxea garbitzen, anaia behartuta gehiegi joiaten. Arrebaren ideia bikaina izan zen. Atzaren ordez makila eman. Anaia ez da onditzen gaizkina goxe da. Labea prestatu du, arreba ere presta. Labera bultzatuta gaizkila erreta. Amezgaiztoa bukatu da, txispun! Hansel eta Gretel txokolate zaleak, batak besteari laguntzeko prest beti. Azkarrak, argiak, biziak, bai! Hansel eta Gretel, Gretel. Hansel eta Gretel txokolate zaleak, batak besteari laguntzeko prest beti. Azkarrak, argiak, biziak, bai! Hansel eta Gretel.